Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongietorriak. Otsailak 28 dugu gaurkoa asteazkena, gaurko elur egun batekin amaituko dugu otsaila eta gaur elkarrizketa bat izango dugu. Ester Lekunberri artilaren neska ezizenarekin ere ezaguna dena etorriko da, ez da bere lehendabiziko aldia hemen eta kontatuko digu zertan dabiltzan. Ondoren, betiko dukiak izango ditugu aurretik eta gero amaieran kiriketan pasaden astean Paula Belzunegi Joaquin Mailan musika eskolan piano errezitaldia eskaini zuen eta han egon ginen ikusten, entzuten eta baita elkarrizketatzen. Eta gero emitituko dugu. Baina has gaitezen egunero egiten dugun moduan lehendabiziz gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemerideal 1940 urtean gertatu zen New Yorken. New Yorkeko Madison Square Garden pabilloian, kirol pabilloi ospetsu horretan, bi unibertsitate ezberdinen arteko saskibaloi partidua eman zen eta lehendabiziko aldiz historian telebistan bota egin zen. Telebistan botatako Madison Square Garden gertatutako lehendabiziko partidua. 2002 urtean, mende ezberdin batera goaz orain, Espainiak peseta txanpona erabiltzeari utzi zion. Orain aztertu ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Asteazkena Euskal Herria zuri ernatu da eta arazoak sortu ditu elurrak errepidean. Nafarroako Gobernuak errepidean ez gidatzeko ahotako. Arratsaldeak aurrera eginela, elur maila igoko da eta kausa paretu eginen da. Konstituzionalak balio gabe utzi du doako osasunarreta bermatzen duen lege Nafarra. Konstituzioaren aurka kontratu diogu 8/2013 legea Espainiako araudiarekin bateraezinak dela iritzita. Eta Enrique Goñi, Nafarroako kutxako zuzendaria nagusi ohiak atzo aldarrikatu zuen Nafarroako kutxari gertatutakoak ez duen erlaziorik iritzi publikoak urte hauetan jaso informazioarekin. Abiadura handiko trenaren lanak azkartu egin nahi ditu Madrilek. Iñigo de la Sernak ohartarazi du tramite ugari egiten ari direla eta 2023 Nafarroako korridorea martxan jartzea. Eta honekin lotuta abiadura handiko trenaren aurkako albiste gehiago utzizkigu asteazken honek, albiste internazionaleko Espainiako ordezkari Esteban Beltranek agenda bateratua eskatu diarekin politikoei Nafarroako parlamentuan egitako agerraldian. Eta hala sindikatuak bertzale zerbitzu sozial erratioak arautzen duen dekreto hobetzeko exigitu dio Nafarroako gobernuari. Bi atxilotu izan dira Nafarroan internet bidez haur pornografia trukatzea leporatuta. Polizia operazioa zabalik dago oraindik. Eta albistekin bukatzeko Iruñako udalak 2017-2021 merkataritza plan estrategikoa aurkeztu du. Helburuen artean, Hurbileko merkataritza finkatzea, Iruña eskualdeko erakarbune bihurtzea eta merkataritza hirugarren sektoreko beste arlo batzuekin uztartzea dira. Jarraitu ezagun gaurko agendarekin. Iruñako 20 tabernek gaur ardo txuria eta hamburguesa bereziak eskainiko dituzte, gaur azkenengo eguna izango da, ardoa eta hamburguesen ibilbidearen barne egindako ekitaldi gastronomikoan. Gaur arratsaldeko 7:00 Ingurumen Hezkuntzako Museoan hitzaldia euskeraz, landareak lantzen izenburuarekin, sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 7:30 astero egiten den moduan 3 errege hotelean Jazz and Music Experience zikloaren barne kontzertu bat eskainiko da. Aste honetan Terela Strings and Sons izeneko taldea egongo da eta doakoa da.
Ostiralean arratsaldeko 6etan, Itaroa merkataritza gunean arratsaldeko 6etan esan bezala, eskulanak eba gomarekin egiteko tailerra egiteko aukera izango da, doakoa. Ostiralean gaueko 10etan, Zentral Kafe Antzokian, bakarrizketak Enrique San Franciscoren eskutik, sarrerak 14 euro balio du. Larunbatean arratsaldeko 8:30etan, Zentral Kafe Antzokian, 2 kontzertuz desfrutatzeko aukera izango da. Fliter eta bikarbonato sadiko musika taldeen eskutik, sarrerak 8 euro balio du. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Egin dezagun aurrera Izaskun Artigasen erreportaiekin eta gaur emitituko duguna Gaztediaren etxean egon zen, otsailean egindako ekintzak ikusten eta udaberrirako prestatutak dituztenak ere jakiten eta hauxe da prestatu duena. Egunon eta ongi etorriak berriz ere Gaztediaren etxera. Eta gaurkoan hitz egingo dizuet pixka bat, hurrengo egunetan, asteetan izango ditugun ekintzetaz, gehien bat oraintxe berean daukagun erakusketa, beste erakusketa bat horren gibeletik izango duguna, eta baita ere hitzaldi bat, eta emakumeren eguneko omenaldia ze ekintzak antolatu ditugun hemen. Eta hasteko erakusketa hau, ikusten duzen erakusketa hau, Standby, Familias Refugiadas Siria en Tierra de Nadie delako izenburua dauka, eta 30 bat irudi dauzka. Gehienetan, Siriako errefuxiatutako bizitza isladatzen dituztenak. Bertan, egilaren esanetan, errealitate horri bihotza, aurpegia eta izena-bizenak jarri nahi dituzte. Argazkiek eta edonori gertatu ahal zaiola ulertaraztea da beraien helburua. Orduan, erakusketa hau otsailaren 20tik martxoaren 5era egonen da hemen eta etortzerik bat duzue astelehenetik ostiralera 6etatik 8:30etara eta larunbatetan 12etatik 2 orduak arte.
Gero, hurrengo erakusketa, Idoia Gastonen erakusketa izango da, argazki erakusketa izango da baita ere, eta bertan Retales de Asia dauka izenburua, eta bertan hori argazki serie bat da, eta Tailandia, Malasia, Borneo, Brunei, Singapur, Indonesia, Vietnam, Kamboia, Myanmar, Indiako hegoaldea eta Sri Lanka bisitatu ditu eta herrialde guzti horien argazkiak izango dira. Pixka bat beraien han bizi diren pertsonen argazkiak, naturaren argazkiak, pixka bat herrialdeak ezagutzeko. Otsailak 28an, asteazkena, arratsaldeko 6:30 eta Foro Sozial de Navarra antolaturik, hitzaldi tailer bat izango dugu, Kolonbiari buruzkoa, Las víctimas y su derecho a la verdad, la justicia y la reparación. Adriana Arboledaren eskutik izango da, eta Adriana Kolonbiako giza eskubideen defendatzailea da. Otsailaren 28an, esan bezala, atxaldeko 6:30. Bukatzeko ekintzekin, emakumeren aldeko egunaren oroimen ekintzak antolatu ditugu martxoaren 6ko, eta Setem Nafarroaren eskutik dastatze bat edo antolatu egin dugu. Bertan, bidezko merkataritzaren kooperatibako emakumen lana azpimarratuz, 3 kafe eta 4 txokolate desberdin edukiko ditugu. Eta martxoak 6an, 6:30-tik 8:30 izango da. Bukatzeko, aipatuko dizuet, astelehen honetan hasi ginela udaberriko ikastaroak antolatzen eta izena ematerik dagoela hainbat ikastarotan. Orduan, batzuk betear daude edo beteta, baina eta gainerakoak aipatuko dizkizuet. Badaukagu ilustrazioa Adobe Illustratorrekin, kurrikuluma diseinatzeko gakoak, 6 diseinu hurbilekoak liluratzeko, ikasi zure arropa egiten, zurlanketa, marrazkia, ilustrazioa eta komikia, psikologia positibori buruzko tailerrak, hauek kultur ikastaroak eta garapen pertsonalekoak dira. Estetika eta ongizatekoak, udaberriko sendabelarrak, yoga bikotean, pilates eta gorputz jarreraren hezkuntza. Kirolekintzei buruz, funcional training, step, defentsa pertsonala, bizkortzeko zirkuitua, gap eta stretching, zumba bizkortzea, body pump eta kore. Dantzari buruzkoak, salsa, batxata eta swing, latindar dantza, hip hop goi maila eta hip hop astapena. Sabel dantza, popin eta antzerki tailerra, neskak eta mutilak eszenara. Eta gero, baditugu informatikako ikastaro pila bat, garatuko direnak, apirila, maiatza eta ekaina bitartean. Izena emateko epea erekita dago, eta izena emateko bakarrik karneta eta dirua, sakelean edo tarjetaz ekarri behar da.